HT-ari argazkiak egiteko gogoa nuen aspaldi, ez? Badire urte batzuk ja, gogoa nuela, eta gauza da, azkenean lurraldeari buruz, paisaiari buruz, eta ni holako gaiekin aritzen naiz, arkitektura ere interesatzen zait, eta batez ere gizakiak landa eremuetan egiten dituen interbentzioak, eta arkitektura mota desberdinak. Gaur egungo haurrek ez dute ezagutu argazkilaritza analogikoa, eta hor badago belaunaldien arteko edo jakintzen arteko talka bat, ez? Beraiek dire haur digitalak edo hazi dire pantailekin, eta beraientzat argazki bat egitea da botoi bat zanpatzea mobilean eta horrekin argazki bat egitea. Aldiz, eramaten dituzu laborategira eta papertxo bat, edo guk negatiboak egin ditugun paper horietako bat errebelatu likidoetan, argi gorriakin, ilunpetan, hor dagoen misterio guzti horrekin, ez? Beraientzat gauza magiko bat. Belaunaldiko helburuetako bat zan ere bai, belaunaldi desberdineko jendearekin lan egitea, eta eskolan bi saio egin ditu, eta ezagutzea, ez? Garai batean nola egiten ziren argazkiak eta prozesu guzti hori ezagutzea, nik uste dut oso interesgarria izan zaiela. Txikiak gera, sare honetako partaideak edo kideak, orduan beti ere sakabanatuta edo bakoitzak gure aldetik lan egitearen ordez, askoz ere aberasgarriagoa eta gehiago ikasten dugu, ez, danak elkarrekin. Eta baita ere, zenbait hildo eta zenbait jarduera ezingo genituzke egin Poktefako Patrin 4.0ko diru laguntza jasoko ez bagenu, ez? Hori ez da bakarrik, ez, dirua jasotzea, baizik eta denon artean partekatzea gure erronkak, gure beharrak. Nik burutan nuen hasierako intuizio hori edo ideia hori zen, holako kamara batzuk, traste zarrak, ganbaratan daudenak eta horiek hartzea eta kamara bihurtzea. Hasi ginen, lehenengo kaja batzukin, eta ez dakit zer, eta hola egiten, pixka teknika erakusteko. Eta gero erronka izan zen aurkitzea tramankulu zar hauek eta ez zar bakarrik, dute xarma handia dute, ez, kupel bat, edo irrati zar bat, edo plantxa bat, edo azkenean ez dire erresak ere topatzeko gaur egun ganbaratan. Eta hor suerte izan genuen, momentu batean, Endaiene baserrikoek ateak ireki zizkiguten, eta baserri hortan daude tresnak, orain dela 60 urte utzi zituzten bezala. Nik beldurra nuen, kanpotik joan eta argazki kamara bat egin behar dut kupelak, ez zara erraten, ez xelebrekeri da hori. Baina, modu baten inplikatu ziren proiektuakin eta konfiantza eman ziguten, eta utzi ziguten traste batzuk hartzea. Bakoitzak nahi duenari begiratu, eta hori da, eta gero hola ez dut mugitzen. Ya estás sacando fotos.
bidean etorri diren gauzek ekartzen dituzte ideia berriak eta parte hartzaile batek aipatzen duen zerbaitek aldatzen du eta nik uste dut hortara prest egon behar dela. Eta hor sartu ditugu bertze kolaborazio batzuk, pliegos kolektiboarekin eta hauekin egin dugun tailerra nik uste dut eman digula bukaera edo borobiltzeko modua, ez? Pues con la filosofía que caracteriza al fanzine, que es como heredera de esas primeras maneras de publicar, se va a trabajar de una manera muy abierta sobre el proceso creativo como ensayo, error, incluso accidente, en función de lo que cada uno se sienta invitado a hacer y cada una quiera aportar, que va a ser, yo creo, con la misma filosofía simbólica o de sugerencia, más que de contenidos cerrados, con una estructura, digamos, de lectura o de visionado preconfigurada, ¿no? Yo creo que el fanzine merece mucha atención, ¿no? Y merece mucha experimentación. Egin dugun azkenean da, jende gehiago implikatu, begirada gehiago eta gauza koral bat edo jende haunitzen artean egindako lan bat. Ez genekien ongi zer egin negatibo horiekin, egin duguna da moztu, itxeki, ez dakize, beldurrik gabe, hasieran igual ematen dizu hori, baina gainean idatzi eta horiekin zerbait berria sortu eta azkenean fanzinetan agertzen da emaitza horietako bat. Niretzat izan da divertigarria batez ere, eta ia magikoa, adibidez, zuk egin behar dezu zure tramankuloak, zure makinak, eta edozen gauzakin, kaja batekin edo marmita batekin, eta hori magia da. Prozesu hau harrigarria da, argazkiak hau estenopeikak deitzen dira, eta oso lotuta dago bizitza lasaiagoa. Orduan, hori gustatzen zait, eta niretzat izan da deskubrimiento bat. Igartu Beiti Baserri Museoan urte batzu daramatzagu artistei toki bat egiten, bai horrelako egonaldi artistikoen bitartez, edo baita ere tailerrak antolatzen ditugu eta beste proiektu batzuetan, ezta? Baina oraingoan pixka bat helburu nagusia zen bertako Ezkioko komunitatearekin lan egitea, ezta? Eta nik uste helburua lortu dela, komunitatean oso ondo lan egin duela, eskolan ere oso gustora, eta nik uste jendea gustora gelditu dela, eta pixkat hasierako helburu hori lortu dela. Eta pentsatu nuen instalazioa egitea Igartu Beiti baserrian. Eta badu zentzua pixka bat delako baserrira itzultzea berriz, ez? Negatibo horiek, atera dire, tramankulu horiek baserrietan hartu eta gaur eguneko paisaiari argazkiak egin, eta gero itzuli dire, negatiboak itzuli dire baserrira. Eta hor logela batean montatu dugu instalazio hori, negatibo guzti horiek. Bai, ispiluaren beste aldea berriz, eta argazki batzuk egin dizkiot gero logelari, eta pasatzen dudanean negatibora, agertzen dire argazkia positiboan, eta logela bera negatiboan. Dago berriz ere joku hori. Eta jarri dugu logelan, delako pixkoa errealidadearen eta ametsen arteko muga gurutzatzen den tokia, ez? Logela, eta batzuentzat igual HTA ere amets gaizto bat izaten alda, orduan. Iñakik aipatzen, egunen baten adiskidetuko gara hori ikusten. Hori izan zen aski interesgarria galdera hori, nik beti eduki dut 2 hilabete hauetan bueltaka galdera hori, ez? Batek etorri zena aurkezpenera galdetzen zuen Iñaki Mendiguren gainera. Aurkezpenean, galdetzen zuen HTA-ari buruz. Hau da, guk utziko dugun ondarea, patrimonio arkitektonikoa hau da, guk utziko dioguna etorkizunekoei. Eta nik galdera superona da, baina nik erantzunik ez dut, ez dakit, pentsatzen dut, ez azkenean gure ondarea gustatu edo ez, hori da gure garaiaren ikurra da, modu batean. Izango da zerbait horrekin jaio di eta berentzako nire herria hau da. Guri hainbeste ekin digu. Hori da, gazteentzat. Berentzako izango da. Hori da. Nire herriko fabrika bezala. Paisaia, Hasieran zeuden negatiboak hemen zintzilik, eta gero tailerrean etortzen ginen honat, hartzen genituen negatiboak hemendik, eramaten genituen ara, manipulatzen genituen, eta bukaeran, tailerra bukatu genuenean,
hemen daude ja negatibo horiek manipulatuak. Orduan daude collage moduan eta ja hartu du bertze itxura bat hartu du bai bertze itxura.